Nere kasuen txiki-txikitatik kontura nintzen, musiko izango nintzala. Zergatik hori sentitzen nun eta hori nahi nun. Nere helburuak bete dira eta oso posi sentitzen naiz musika idazteakoan. Oso posi nagoela, ez dakit rekonozimentu edo ez dakit norbeak egiten gauzagatik saria edo gutxienez informatzia eta jakitzea norbeak zer egiten duen. Eta nire kasuan, esango nuke musika asko idazten dutela. Hainbat musika egiten dut, hainbat arlo ezberdinetarako. Eskerrik asko nirekin akordatzeagatik. Juan Carlos Irizar, Premio Bertan 2010, Kultura. Bertan saria 2010, Kultura.